Kaixo, Naroa. Parakaldora etorri gara, festaken jarraipena egitera. Dana ez dalako anakonda. Dana ez dalako anakonda Barakaldon, eta Barakaldoko jai herrikoiak ezagutzera etorri gara. Eta gaur? Zirikatuko dugu jende piloa. Hori da, basatoz gaztegunera. Guazen, guazen gaztegunera. Gaztegunean zaude edo online zaude? Ez, gaztegunean. Ah, gaztegunean dago. Orain, zer egon barko litzateke gitaraguan? Siesta kolektiboa. Siesta kolektiboa, ria eskatzen. Aber guztiok batera, siesta kolektiboa! Bakarri geratu nahi. Zein da alkatearen laugarren abizena? Bai. Ramírez, González, Etxeberria... Ze letrarekin hasten da herri hau? B. Oso ondo! Ze eskultura dago amore bietan, rotonda batean? La buena patata. Oh, la buena patata, saria beraretza! Eguna ondo, gazte, eguna ondo. Aere. Apa Maialen! Kaixo! Bueno, ze lan joan da gaurko gozteguna? Bueno, ondo, goizean izan ditugu dinamika batzuk zera modio maitasune ari buruz, zelan ikusten den eta zelan ikusi behar den, osea, pizkate patriarkatuaren aurkako zera aiteko, baina goizean zehar izan ditugu arazoa gazteatzearekin desalojatzen saiatu direlako eta pizkate zapustu digute gaztegunaren goiza. Aipatu beharra daukate daukagun alkatearekin banaiko saia dela, izan ere alkatea, bueno, gaurre ikusten dituzuen tosnak hemen daude alkatea holan esan zuelako, detzo berak esan zuen porque lo digo yo. Osea, que, bueno, baditugu berriz ere Barakaldon arazoak alde horretatik ere bai. Barakaldoko hainbat elkarteek batu dira eta Barakaldoko jaiak bultzatuz dinamika edo sortu dute oztopo guzti horien naurka eiteko. Eta, bueno, horretan lan egiten dugu, lehen esan dudan moduan, parte hartzea nahiko saia da, baina pizkanaka ikusten dugu parte hartzean ditzen dela, eta bai gazteok eta bai Barakaldoko herritar guztiok, oza, Barakaldar guztiok nahi dugula jai herrikoia eta jai polita gure herrietan, oza, gure herrian, eta pizkanaka ba hori lortzen. Ez que jinkana izan da, foso oso gorra, bigarren froga izan da, super luzea, denbora guztia honor, zu ez ni, ez zu, ez agi, bueno, eta azkenean, bai, ez dakiz ere egin dugun. Nik ez que ez idut itxegin, arnaz ez duken abil eta ez idut itxegin. Jinkana espres! Honek harineketan indau, behitu zelango guzti, zelan emon dauen guzti dauen kamisetea. Izer die. Kamisetea zelan guzti dauen, hau da, entrega. Eta azken gain jinkain izan dira, bost minutu hau gazi, zetxapatu dira proga guztiak, hasi kenga. Topatuko Barakaldoko berriak argitaratzen dituztenean, dantza ingo egu. Zaska! Zaka! Hoize! Barakaldoko berriak, bost minutu irautu dute topatun. Bost minutu! Eta gero, ateratzen dira zoralutekoak, azte oso bat hor topatun. Zer dau! Hurre! Bueno, eta zuerigin, topatuko fanik fanena! Apai! Ni neu. Kontatu didate Soraluzeko jaia direla datorren astean. Bai, eta topatukoak hemen daude niri esker. Oh! Zer duzu esateko? Ba, arro nagoela, nitaz, nire buruaz, eta putu amoa nahizela. Ezke, besterik ez dago. Markagailua orduan? Ba, amaika, amabi hortik handago. Soraluze bat, Barakaldo? Ez. Soraluze minus amar, Barakaldo eun.
Bueno, zelan sentitu zara antzerkian zehar? Barakaldoko gazteria zelan ikusten duzu? Bueno, ba, gazteria dago bastante fin, bastante aktibo ikuste dut, baina zu, bero larri fin dite da hemen, eh? Aterpe bate oso zer, ifine bako da hemen, da, baina ondo, oso ondo. Bazkerrik asko zu etortzeagatik eta Euskal Herriko gazte konpartsa, gazte daneri esatea, kalerki antzerki taldea, galdakotik. Gurusunerako. Un poco de publi, va. Aprovecha. Va, que alergi dao de puta madre. A gainera, gasta asamblea y da gastechi es todo ese que cobretan. O sea, que de... Galdako tic, etorri gara, gara caldo. Edo para el dacao. Langileak landutako burdinan enrotuta bigora baraka bela neburi negua onda, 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 Au, ya está, ya. Iruñatik heldu zitzaigun erronka bat. Erronka bat. Ta erronka hori da, denon artean egin behar dugula batuka da bat. Bazaudete prest, batuka bat egiteko. Zuek be, ez estakoak zarete baina zuek be. Batuka da elektrotxaranga. Batuka da elektrotxaranga, ba. Altxa! Venga, ba! Altxa! Pum! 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 Zuek biak! Pum! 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 Txiki, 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 pom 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 pom. Iñigo, zu izango zara generadorea. Enchufea, enchufea. Ahí está. No va, hemen gaude desafioa gainditu dugu eta orain geure txanda da. Urrengo desafioa jarriko dugu. Orduan, urrengo herriari urrengoa proposatzen diogu. Aber, zenbat gazte lortzen dituzten barra gainean dantzatzen. Ta hori da gure desafia. Ea lortzen duzuen. Gogor eutxi. Agurre gazteak! Bueno, ba, hau izan da barakalduko gaztuguna. Oraindik ez da bukatu eta gaua guztia daukagu aurretik. Baina, bueno, hemen jarraituko dugu. Eta urren urtera arte! Konexio berezirik ez? Ez. Jaia bai! Borrokare bai!